badakizue Txiribitonen tutuak nola egiten duen? Nola egiten du? Eta Euskal Herriko hitz magikoak nola diren baldakizue? Bat, bi, eta hiru? Eta zuei Uxue Otsoaren xomorroak gustatzen altzaizkitzue? Eta zuez eratako xomorroak zarete? Hau da zoologikoa daukaguna hemen, Aizu eta zuek horren azkarrak baldin bazarete, jakingo duzu, Txirrimir eta Txiribito non diren? Ideiarik ere ez? Ba hemen behartzuten, eta ez dira azaltzen. Oiek nahi duenean azaltzen dira. Deituko aldiegu. Txirri, mirri, Txiribiton? Ba ez dira azaltzen, Ez dakit non sartu izango diren. Aizu, eta lehen gure saioko atala gogoratzen aritxu garen horretan, gauzatxo bat ahaztu zaigu. Zozketa, horra dituzue sarrerako papertxoak. Ba, zozketa ingo dugu, zozketa gailua hemen dugu, eta, aizue, zuen artean balda inor patineterik edo txirrista txingorik nahi ez duenik balda, eman diezaiola aldamenekoari papertxoa, edo bestela niri, adibidez? Ez, Iruñan ere tontorik ez dagoela, Beno, papertxoak pres balin badituzu, Zozketa gailu hemen dugu, datorrela nire laguntzailea. Ta orain bai, Orain bai. Aizu, iziar, bakizu oso bat. Hasi gara lanari gustu hartzen. Bai, langile bihurtu gana oso. Eta pentsatu dugu. Lagunduko aldiego iziarri sosketa txukun egiten. Bai. Iziar, ikusi duzu, ben, alde honetan asko zait jende gehiago dago, horko partean baino, Zuk uste? Bai. Ez ditut kontatu, baina... Hemen igual, 6.000 izango dira. Eta... Bai, asko... Ez dakit ondo kontatu da, Segi. Bai. Ez dakit, zer? Zozketako zenbakiak atera nahi dituzula? Ez, Txiribiton, izugarri trampa xalea baita. Ez. Begira, lasaitu zaitezte eta egin dezagun zintzo zozketa. Txiribiton, zozketa gailura. Ia, lehen nabiziko zenbakia, egunenekoa. 0 zenbakia. 0 hamarrenekoa ere. Eta 0 batekoa. Sualitatea. Utsa, alegitea, 0. 0 eta 0, Bai. Ja. Nolako txiripantxue! Miraria, begira, holako gauza gertatzen dira tarteka. Aixoe, nire zenbakia da! Nola? Ez dut ulertzen, Begira, izian, hemen dago garbi. 0, eta 0, zer duzu ikusten? Ez dut ikusten, gertuxeago jartzen badidazu akaso? Penaz, gertuxeagotik ez duzu ondo ikusten? Gertuxeagotik erakutsiko izu. Begira! Txiribiton, ze zenbaki dira hauek? Alegia, 0, eta 0. Banik ez dut ikusten. Kitxo, izia, nik daukaz txartentxo, tuare. Txirrin azapurua eta txorixoa. Eta zu lotxaga de galanta, eta trampati izugarria zarete gainea. Ojo. Guk ez dugu tramparik egin, Izatekotan, Trampa erdia, Azken batean, Txiribitoni lagundu nahi nion,
txirrista txingorik eseukalako, eta hemen zuen pixka bat. Mirri eta txiribiton. Ai. Eta txirrista txingo bategatik, onelako amarruk eriten asizarete, tira. Mira, hori jakin izan banu, zozketan lagunduko zenidaten, eta horregatik bakarrik ere, nik aldagelan ditudan txirrista txingo bat, eta nire lagunenak utziko nizkitzuen. Mai? Noski? Ai, zilar pezosoa! Beno, zoazte korrika batean nire aldagelara eta ibili zaitezten nahi duzen aina txirrista txingoarekin, bai? Hau da zalamero parea, hau. Iar, nahi baduzu nik lagunduko dizuz zozketarekin. Bai? Primeran, Tira. bai. Bueno, prestatu zuen txartelak, eta oraingoan txirrik tramparik egingo zuelako. Nik tramparik gabe, ea. Egunekoa bata. 0. Zeroa. Eta, hau. 101. 101 zenbakiaren jabe hurbildu dadila, mesedez. Eta bigarren zenbakia txirri. Bosta. 2. Ia. 0. Eta 0, 520. Bi zenbaki horien jabeak datuzela. Beno, sariko zurbiltzen diren bitartean datuzela gure patinete zoragarriak. Zerri, porque... Zerri. Beti bezala gure moterak esatean joan baina. Nuria eta Olatzek ekarri dizkigute patinete politek. Mira. Zelako neskak. Mira, esan dizia polita. Ea, nunda bestea? Eta bestea... Haze bikotea daukaguna. Bueno, nire alboan dagoen hau nor da, non zara zu? Amaia. Amaia, eta Amaia, zu nongoa zara? Iruñakoa? Etxauri. Etxaurikoa. Hemen dagoen patinetea zuretzako da, bai? Ibiliko zara patinetean? Bai. Bueno, hartu orduan. Zoaz Olatzekin. Torri. Eta beste neskato honek nola du izena? Ea, jarri mikroa. Nola du izena? Irune. Irune, eta Iruñakoa da? Nongoa? Mendigorrikoa. Mendigorrikoa? Mendigorrikoa. Eta baldak izuzuk patinetean ibiltzen? Bai. Bai? Demostratu duko diguzu? Bai? Ia erakutsi. Ia, azalketa bat. Badaki, badaki! Eskerrik asko bioi etortzagatik, eta gozo ezazuela patinetea. Aio! Bai, nuski. Gustura bidali ditugu lagunak? Gustura, gu ere gustura gelditu gera, eta hiek ere, bai, itxuraz, ezta? Bai, beste hauek hartuko zuten, Ai, gustatuko litizkizueke beste batzu. Txirri, Zer? iretzat ere, txirrista txingo bat ekarri diagu. Bai, mil esker nirekin oroitzeagatik. Gusten duzu ixiar, azkenean ez dira, inokerrak. Ez, lehen ere esan digute, tram bakarrik direla. Horri da. Aizue, eta hemen txirrista txingoekin zaudeten ezergatik ez duzue txirrista txingo kantua egiten? Ez da idea txarra ixiar. Beraz ba, txirrista txingo... Bai, uxe. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Ziztu bizian, goiti behera, aldapa gora, izerditan, koska hundietan, saltokan abil, korrikanoa bide zabaletan. Txirriz, txirriz, Chingo, chango, chungo, txirriz, txirriz, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo.
gora, izerditan, koska hundietan, saltokan abi, korrikanoa bide zabaletan. Txibiz, txibiz, Txingo, txango, txungo, txibiz, txibiz. txingo, txango, txungo, txirista, txingo, txirista, txango, txirista, txingo, txango, txingo, txango, txungo, txirista, txingo, txirista, txango, txirista, txingo, txango, txingo, txango, txungo, txirista, txingo, txirista, txango, txirista, txingo, txango, txingo, txango, txungo, txirista, txingo, txirista, txango, txirista, txingo, txango, txingo, txango, txungo. Ikasi alduzu txirrist egiten? Bikain ba. Ba orain gure lagun bat etortzekoa da, eta dei egingo diot. Datorrela, Uxoa, Otxoa! Datorrela, Uxoa, Otxoa! Uxoa, baino... Bajoa zela. Datorrela! Uxoa! Otxoa! Ja, Bai. netxan da. Bai, Seguro ez dekan kasartu nahi, Iguen netxan da espaldi bat nahi berdin, zaite ni berandu. Uxoa, baino ez ez Uxoa. Deikari ginen. Seguru? Bai. Netxan da, bai. Zemu, xamorrak! Zemu ziate! Deikari. Hango jana, bai, zemu zangoikoak. Motitxo, zenba jende. Beteta dago, bai. Beteta. Zemu zizaskun. Ondo, eta zu? Primeran, hemen Iruña, aupa Iruña, traka-tra! Eixe. Eta zuk isiar, zuk ez duzu. Oi, Zer gertatzen da? Aize despistea, isiar behitu dinot. Naski ba, isiar naiz da? Ez isiar bakitetzela, isiar. Isaskun. Uxoa, Barkatu itxaso. Uxoa, zer ekarri diguzu gaur? Gaur, txoin. Gaur, arkakotxo bat, Mentxe. Arkakotxo supersonikoa ekarri gaurkoan. Bai? Bai. Hau, arkakotxo magikoa da. Arkakotxo honek eramango gaitu animali pilo badauden leku zoragarri batera. Bizkai aldean, Rigobertok dauka antoki zoragarri bat. Behin joan ginean ba, Gernika aldean da. Ara eramango gaitu, baina horterako nitxan bezala jarriko naiz. Txas. Ea, magia ingo dugu, konzentrazio handia behar da. Zer? Ez. Denok begiak itxi behar dituzuela. Eta egan egiteko prestaltzaudete. Bai. Denak, koikoak ebai, koikoek ere begiak itxi. Bidai luze bat egitera goaz. Beira bat. Bi. Eta hiru bat. Kaixo, hemen txenao, Urdaibaiko pasondo, koatzatu hain dela aste batzuk hemen honon ginen, hause da Karmele, sanola, ez baldein, Karmele. Eta gaur lehengo unean ikusi genitun beste animali batzuk ikusiko ditugu, Ze un hartan oso animali politiak ikusi genitun, eta gaur beste batzuk. Tira, guazen, torri nahi zuen irekin, hala ba. Karmele, zuke akutzi, Zuke akutzi zein ikusiko ditugu, bai, esan, zaizu. Aizu, eta, Ricardo... Roberto. Roberto, bai, hoxe. Aizu, eta hau zer da? Zer esan diazu da? Hori da orkatza. Bai, orkatza, hau zer da? Oreinen familikoa da, Oreinen familikoa, bai. Baina txikilena? Txikilena, bai. Tamainaz eta... Baina hau hemengoa da gainea, ez? Bai. Hau menditan eta hemen irutza, ez da? Orkatzak antzinatik daude hemen, da hemen gaur egun hemen inguruan badago orkatzen nahiko. Baina ikuste oso zaila da, ez da? Hauek jende ikusi orduko txaz, ez? Hori da, Hau guz da, ez? Guz bai, bera guz bere da izena. bai. Guz, torri. Eta honek
oso raroa da jendearen gana hurbiltzea eta maite egiten ustea, eta, Bai, hemen ikusten da, bueno, guk hasi dugulako eta, bueno, ematen dugu jaten da hori, baina normalean holan libre bizi denak eta ez da batera erreza ikuste holan inguratzea. Baitu ez, Bai, bueno, aspaldion badabil jente esaten etortzen direla baserrietara eta inguratzen direla gehiago da ikusi daitezkela, baina, bueno, ez da inarreza. Aixuta, eta Romualdo, hemen ikusten deun katu politiago ez da goxo dagoena, eta itxura lasai horrekin. Hau izango da, hemen inguruan daukazuen animalik arriskutsunetako bat, ez? Ba, holan da. Hau ez da katu normal, hau basakatu da, ez? Etxeko katu batekin batera hasita da, baina ez da egin eskura eta... Baina, hori ezinezkoa da, ez da basakatu bat beti izango da, basakatu bat, eta beti ukiko du bere... Bueno, ba ez, honen aita esate baterako zentro baten jaiota dago eta egina dago eskura, baina hau ez da egin, hau, bueno, ez du nahi izan, da, bueno, hau benetako pasakatu da, benetakoa. Beira. Hemen Pepito daukau, hau da axeria, beira. Normalean aseri guztik ez dira horrela izaten, ez daude ohitu eta ez daude jendiarekin ohitu eta askatuko bagenituzke hilingo liatek, ez daude basoan eta bizitzera ohitu. Bueno, hauek beldurra galdu diote pertsonei, da bin beldurra galdu ezkero pertsonei, baia hile egingo dira, zen goze direnean, inguratuko dira baserri batera non baitera, eta... Borroka nahi dira. Eta tiro bat ezilko dituzte, no sé. Hemen txegaude Romualdokin, Jesus, Roberto, barkatu, hauek egazti hauek hemen Urdaibai inguruko, egazti migrari dira, ez? Bai, migraria dira hauek, bueno, hauek bizi dira Europa guztian, orduan Europako hegoaldean bizi dira, Noruegan, Suezian eta hortik, eta orduan negua atorrean udazkenean hegaldi luzeak hasten dituzte, pasatzen dira hemendik eta joaten dira batzutan Doñana edo Albufera edo Afrikara edo... Enarela nik ikusten ditut bi ata moduko lepo beltza dutena. Haiek ez aldia Kanadakoa? Bai. Hauek gehiena dira aten familiakoak eta daude batzuk antzarran familiakoak direnak eta haiek bereziki Kanadatik datoz. Eta Kanadatik itxaso guztia egain egiten dute eta hori iristen dira, ez da? Batzutan egiten dute Kanadatik Floridarantz, egiten dute Ameriketan iparraldetik egualderantz eta beste batzutan pasatzen dute Atlantikoa eta etortzen dira, migrazioetan etortzen dira gure ingururaino, hemen Urdaibaian egoten dira barnaklagoekin. Turismo aspaldi asmatu zen kontu bada, ez da? Bueno, eta bakizue, hemen txegaude, Maiztegi Fundazioan, Santima Minelda izazulo ondoan, eta gurre esan behar duzu dago. Eta zuek hemen jatorrizko animaliak, hemengo jatorrizko animaliak ikusi nahi baituzue, gonbidatu azalute, ez da? Larumata eta igandetan. Nahi duzunean, horretarako gaude hemen, eta prest gaude asaltzeko eta erakusteko bizkate. Eta oain ondo esango etizena, itxoin, Ricardo, Roberto, eta ixiarrek primeran erakutsiko dizue leku zoragarria. Agur. Bueno, zer izartxo, gustatu altzaizu? Izugarri gustatu zai. Eta zuen gustatu altzaizue? Zer majoa dia nire inarrabe. Bueno, eta gustatu zaizu eraman gaituna, supersonikoen. Eta Karmelean txume txikila, bueno, ez da izu eze politia zan. Baina nik ez dut ikusten arkakuxurik. Ikusi ez? Zuek ez duzu arkakuxua ikusten? Ez? Inork ez du ikusten? Eta sentitu? Sentitu? Sentitu. Ai, aber zuek, aber nola sentitzen zuen arkakuxua. Ai, honek dena ikoskaite. Aber goikoen nola sentitzen zuen arkakuxua. Ai, ipurdia nola koska. Ai, bueno, itxoen pizkate, itxoen pizkat, itxaso, harrapatu behar detau. Itxoen, zerbait esatei, zer? Gozetuta daola eta horretik koskaiteula. Bueno, bagoaz! Agur, xomorro! Jo, eskerrik asko! Aio, itxaso, presiosa. Venga, urren arte, Niri ustez izan bakarra jarri ziraten, baina emakume honek errekor guztiak hautsiko ditu, zenbat izen jarri dizkidan, Begira, Paguxorekin une goxo honen ondoren, orain, Euro Disneyko bidaiari buruz hitz egin behar dizuet. Gogoan alduzue bi bidaia zozketatzen ditugula 4 pertsonentzat Euro Disneyrako?
Ba horretarako marrazkiak, olerkia, txisteak, eta hemen ikusten dituzuen marrazki hauen tankerakoak bidali behar dizkiguzue. Euskal Telebista 9. postakutxara 20.080 Donostiara. Bertan, zuen izena bizen, helbide eta telefonoak idatziz. Bai, guzti hori egin behar duzue, eta hartaka, zozketan parte hartuko duzue. Eta Euro Disneyko bidaitik, egin dezagun orain, txikitxakora! Hemen dagoz gurasoak! Arratsaldeon! Ongi etorri denoi! Kaixo, arratsaldeon! Aitor eta Urko ditugu hemen bikote horian. Kaixo, bikote, nondi zatozte zuek? Iruñatik. Iruñatik, eta jetxira polita izan alda, ipurdia zer moduz, ondo? Bai. Zu buruz bota zara, Ez? Bai, nik zure burua buruz nola bota dezun ikusi utor? Piztinatik ateatzean bintzat. Bai. Hori bai. Bueno, prest, jolaserako? Bai. Bueno, azuen lagunak ezagutuko ditugu, hor alboan dituzuen bikote horlegikoak. Ia, txalo handi bat hauei, eta ongi etorri, Camino eta Markel. Zuek nungoak zarete? Iruñakoak. Iruñekoak. Eta zen muzgetxi zara zu txirristatik? Bai. Ongi. Bueno, ba ez dakit entrenamendurik egin duzuen edo irabazteko intentziokin etorri zareten zetorri zara galtzera, Markel? Ez. Alba da ez behintzat, ez da? Naparrona bezala, ez. Ez. Oixe ba! Bueno, eta ongi etorri eman dezaiogun ere, talde honi, bikote arroxa. Baina ez horregatik ñoñoa, etzazuela pentsa. Hemen daukagu oskia bere aitatxo Imanolekin. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Eta zu nondik etorri zara oskia? Badostainetik. Nondik? Badostainetik. Barkazazu baino ni Gipuzkoan hautsena, ez? Eta hori hemendik gertu aldago. Piskat. Eta eramango nazu egunen batean zure herria ezagutzera? Bai. Bueno, ba, agian trampatxoren bat egiten utziko dizu trukean, bale? Bai. Bueno, ongi etorri denoi? Eta orain, gauzatxo bat egingo dugu, une hau iristen danean txikiak nigana etortzen dira. Eta helduek beren txikiak zer dioten ikusten dute, hobeki esan da entzun eta ikusten dute. Beraz, zatuzte txikiak nirekin? Eta ikusi dezagun bideoa. Nire ama 38 urte ditu eta en la seguridad social lan egiten du. Ba, ez dakit zer egiten duen paperekin ez da telefonarekin, baina beti telefonarekin ibiltzen da. Nire etxa 32 urte ditu, eta zarauztarra da. Zarautzian jokalaririk onena izan zen, eta gol asko sartu zituen. Guain Iruñan kozinerua da, eta txerrilla, eta guain nola nik jokalaria naiz, asko entrenatzen. Nire aita etxea, ardien etxeak eta behien etxeak egiten ditu paperean, baina batzuetan joaten da aber nola dauden etxeak. Eta 14 urte ditu. Piktionari jolastet deportearen alderantz eta nire amakin, nire izebakin eta nire izebaren lagunakin jolastet. Eta beti ama eta nik irabazten dugu piktionari. Nik legora jolasten dut nire lagunekin eta nire anaiekin. Nik nire ama eta aitarekin jolasten dut Monopolira. Amarekin jolasten dudanean nik irabazten dut. Eta aitarekin jolasten dudanean aita irabazten du. Beraz,
mobil kontu hauek kanino mobilzalea delako. Gaur ekarri alduzu mobile. Ez dut ekarri. Ez duzu ekarri. Eta, bai, eta Aitor zuzertzara, zarauztarra edo oriotarra pixkat? Zarauztarra. Bai, ez da, mantal horrekin ikusi Arraunean oriotarra baina. Bai, orduan mantalak testigutan duzu mantala, ezta? Bueno, eta zu, bestakit, barkazazu, normalen jendeari gazte konserbatzen dela esaten diot, baina 14 urte ukitzeko, Imanol? Bueno, 14 urtekin primera noten da, Bai, ez dakit, 14 dituzun edo ez dituzun? Bueno, 14 seguro ditutela. Bai, gehiagore bai, ezta? Bueno, baize, 14 urte edo gehiago dukitare, hemen ez da barrebusean inor libratzen beroketariketak egiteaz. Beraz, jartzaitezte elkarrekin zuek. Prest, beroketariketak egiteko, altxa zaitezte zuek ere, beroketariketak denok egin behar dituguta, txiki, handi, heldu eta zaharrek denek, eta gure laguntzaileak prest ditugunez, egin dezagun txiki-txokoko beroketariketa. Txiki-txoko, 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 txiki-txoko. Bikain, aizte, oso ongi. Berotu daltzarete, lagunok? Berotu? Gera zaitezte aurrean hemen denok? Zutik, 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 zutik. Zutik eta aurrean prest, lehen da biziko jokua egin behar duguta. Joku honen izena pilotak bildu da. Eta izenak dion bezala hori xein behar dute, launa pilota more bildu errelebo bidez. Nik bat bitu esandakoan hasiko dira gurasoak. 1, 2 eta 3. Beno, horiak heldu dira. Jarraitu. Launa bildu behar dituzu eta horiak doaz buru, berdeak 2, arroxa 3, eta horiak heldu dira, 4 pelota sartu dituzte. Ia berdeak eta arroxak aurkitzen dituzten, berdeak ere heldu dira. Eixeri zaituzte lasai, puntak eta mandar duguta. Beraz, 0 kilometro, talde arroxaren zat, kilometro bat, talde berdearen zat, txalo bat, ez da? Eta 2 kilometro, zarauztarren zat, ia! Oso ongi bat! Bueno, deskentzatu orain, lasai jartzaitezte, oain ez duzuelako hankarik astindu beharko, baina bai belarriak erne, izan ere orain laguntzaile bat etorriko zaigu ez, hemen da, ja? Adi, entzun izan da dugu proba honek, eta hemen dugu furunda, txalo bat erantzako. Eta furundak, Iturengo arotza abestuko digu. Eta berak abestu ala, zuei galderak egingo dizkitzuet, eta erne egon berak esandakoa galdetuko dizuet eta. Bale? Prest, Imanol? Prest. Erne ba. Yon laron lan la da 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 laran laran laran. Yon laron lan la da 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 laran laran. Iturengo arotza erramun joakin, asarre omen zaude zeren dudan jakin. Santurik ez diteke fidatu zurekin, San Cristobal urtuta joariak egin. Beno, badoaz galdera, oso ongi, Zein zen Iturengo arotzaren izena? Erramon. Erramon Joakin, bai, zuzen! Bigarren galdera. Zer santu ustu zuen, zein santu? Idearik ez. San Cristobal urtu zuen koskorrekoa. Horrela! Eta txalo handi bat. Bai, bestia ez. Jarraitu, Aitor. Yon laron lan la da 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 laran laran laran. Yon laron lan la da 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 laran laran. Arotzak errandio bere Andreari, urtu behar dinagu ekartzan santori. Gizon arora oa pekatu
Bino, badoaz, lasai, Nori esan dio arotzak santua urtu behar dutela? Nori esaten dio? Andreari. Andreari, oso ongi! Eta nola hitz egiten dute elkarren artean senar emazte hauek? Ika ala zuka? Ika. Ika? Ika? Ta Markel gorde mailua zebiak asmatu ditu. Oso ongi! Bueno, hirugarren estrofa entzungo genuke? Kobrezko santurikan inon bazarete, egonen altzarete, hemendik aparte, baldin arotzoriek jakiten badute, joarien egiteko urtuko zaituzte. Bueno, Zarauztarra, badoaz galderak. Santua metalezkoa zen. Ze metal? Ez dakit. Kobrezko santurikan. Koskarreko bat! Eta zertarako urtu nahi zuen santua? Salda egiteko. Ez, joariak egiteko! Beste koskarreko bat! Beno! Eta puntuak eta emateko garaia heldu da. Eta kasu honetan, 0 kilometro talde horiarentzako. Eta kilometro bat talde arroxarentzako. Eta 2 kilometro talde berdearentzako. Markela eta Kaminorentzako. Eta orain, 3. probara egin behar dugu. Eta 3. probak txorimaloa du izena. Txorimaloa. Beraz, gurasoak txorimalo legez ikusi nahi zaituztet aurrek aldean jarrita. Hartu zuen lekuak, eta txikiak zer egin beharko dute? Beren gurasoa mozorrotu. Txorimalo jantzi beharko dute beren gurasoa. Prest altzaudete txikiak? Prest? Ia ba. 1, 2, eta 3. Hauek espeziala dira, txiki hauek, Eta 2. hanka, talde horia lehenengo, talde arroxa 2. eta talde berdea 3. Eseri denak, eseri. Beraz, 0 kilometro talde berdearentzat, kilometro bat talde arroxarentzat, eta 2 kilometro talde horiarentzat. Aizue. Beraz, zatozte aurrera nirekin. Eta markagailua honela geratu da. 2 kilometro talde arroxak, 3 kilometro talde berdeak, eta 4 kilometro talde horiak. Hemen dira gure lagunak. Sariekin. Barrezale txartelak liburuak oroigarri kompaktuak, eta irabazlearentzat, Euskal Herriko edozen nekazaletxetan asteburua pasatzeko aukera. Eta izue, ongi pasatu dugu, ezta? Bueno, ongi pasatzen jarrait ezazuen besterik ezpada hemendik alde egitean, bidekoarekin bidaleko zaituztegu. Aitorrek soinua joko du, eta zuek dantzan engin. Eta nahi duzuen erarte. Ongi bizi!
kaixo. Opa, kaixo. Opa, kaixo. Eskerrik asko. Arratzaldeon. Oiga, bueno. Zer moduz, ondo? Bueno, astero bezala hemen barrebusean, magia txoko eritsi zaigu. Bai, baina magia hasi aurretik galderatxo bat. Norbait aldo 10.000ko bilete batekin? Itxoin, birplanteatuko ez, berriro. Norbait aldo 5.000ko bilete batekin? Itxoin. Galdera izango, norbait aldo? Bai, ez, 2.000ko bilete bat, bakarrik behar dut. 2.000ko bilete, mesedez, izena? Javier, baukazu diru, xoxa salia, hoi da laguntzale, kapitalista. Bai, kurso legal delakoa, ba, oantxe ikusiko dugu, benetan kurso legalakoa da. Eia gaiden, txamagoren eskutartian eoteko. Adi, hasiko gara! Hei, zer dokago hemen? Izena barkatu, Javier utzitako biletia. Bai, beitxu, froga txiki bat ingo dugu, froga magiko bat, ikusteko biletia, gaiden, magia iteko. Adi, zein dugu biletarekin? Tolestatu. Bai, inglesez esatean bezala, elementxo guan, elementxo txu, arkatza. Adi, beitxu. Arkatza, azpitik sartu eta goitikan aterakoet. Bai, txondegarria bitu dut. Adi, Isiltasuna, 1, 2, eta 3. What? Adi, esan dugun bezala, biletia zulatua izan da. Ikusten da? Bai? Adi. Biera daukagu! Arkatza, bileten erditik irtetzeko. Bata, sartu da lekutikan eta bestia era magiko batean. 1, 2, eta... Oi, Javier, zezartea gatela, jo! Esan deun biletia de kurso legal bani bada, ez dago problemik. Biletia osorik dago. Oso, no! Adi. Lehen da biziko froga, bigarren froga. Arkatza, bertan jarrita, aldete bat bestera, materia solidoak zeharkatuko di. Beitu, adi. Berrik eta gutxigo eta magia gehiago. Adi, 1, 2, eta... Osorik dago! Hain bai, txalo bero bat eskatu genuke. Etorriko atzea, bilete hartzea. Etorri, mesedez. Baina ez, gurasoa. Txalo bero bat, Javier Rentzat, eskarrik asko, Javier. Hoi da biletea. Etorri, ikusi. Bai biletea eta bai arkatza miatu ondo, mesedez. Ikusi, puskauta dago, arkatza zozer berezia dokan, ikusi pixkat. Ondo? Txalo bero, itxoitxo pixkat, Javi, segundo bat, beitu, zer ingo dugu, momentu hau ez hasteko, bai, beitu, arkatza berelekoan utziko dugu, eta zeure sinadura, hemen txemai gainean, bere sinadura, hortxe jarrik, Javier, beitu, eta bere sinadura, biletean jarriko du. Zer lortzen dugu honekin? Mundu osoan, bilete bakarra lortzea. Bilete asko daude, baina JV-rekin, beitu, Javier, beitu zetxorak ingo dugu, biletea tolestatu, berriro, eta horrela nola dituko genioke honi? Zigilloa. Bai, beitu, Javier, aski ondo eta zuk, azken momentu arte, fede amatia, zu lekukoa zera, testigoa zera, biletia hemen dago. Biletia sobre batian sartuko dugu. Ondo? Biletia sobrean sartu. Aski ondo. Ikusten da azken momentu arte? Javier, hor ikusten duzu, Hor dago. Ondo? Adi, itxi. Eta hemen daukagu sobre bat. Itxoin, hemen bat, eta hemen beste bi. Hor non bai dago Javierren, itxoin, segundo bat, zozer falta hemen. Itxoin, non dakandik? Hemen dago. Adi. Zer da? Bueno,
esan dugu, aukera daola, Javierrek, bere biletearen balioa bikoizteko, baina gauza gaizki atatzen balin badia, konsolazio saria. Eskertuko nizuke, zure ezkerreko eskuarekin poltsa horrela mantentzea, bai? Eta adi, Iru sobre. Hor nonbait, Javierren biletea aurkitzen da. Baina hain eskatuko nuke, musika eta aurrera! Javier, hei, hei, deno, ho! Oida, oida! Hei, hei, Javier, arraintzezu! Stop! Adi, Javier, behitu zer ingo du, Iru sobre, bati. Zenbaki? Bat jarriko dugu. Horrengoari? Bigarrena. Eta horrengoari? Hemen gutxienez, denak ingeniero psikoteknikoak. Otxongi. Javier, oso argi dago. Bat, bi eta iru. Oain, Javierrek edo, lagunen artean gaudela, Xabiertxo. Iruetako bat aukeratu behar dezu. Lehen da bizikoa, bigarrena edo irugarrena. Nahi dezuna. Gogoratu, asmatzen balin badu, eta nik aleginak engo ditut beak asmatzeko, asmatzen balin badu, bere balioa bikoiztuko dugu, 2.000 ez, 4.000, aukeratu bat, nezuna. Oida! Tipo askarra. Bat aukeratu du, oi esku batian, poltsa konsolazio saria beste eskuan, eta beste bi sobrekin zerengo dugu. Lariatarire, lariolalo. Trie! Oida! Txo, oaindik ez. Ez, ziur gaude. Adi. Erretzen nahi dia. Bueno, Xabierre bako aukeratu eta nik aleginak ditut, berak dirua ematen duen sobria aukeratzeko. Bera, Xabier, behatzak sartu, atera zeure saria, banatu iriki ondo, jendia ikusi ezan, 2.000ko txampora! Oso ondo! Nola esez? Nola... Txo! Adi! Txo! Itxoin! Oain bai! Jontxo, pistola marikatua! Adi. Bueno, magia munduan asko arriskatzen dugu. Xabi, zer da? Ez da irabaztia. Importantea da parte hartzia. Itxoin. Baina esan dugu, konsolazio saria zehola hasieratik, eskutartean eukidun poltsatzoa. Eta... Zer, irrikitan zaudete? Bat, bi eta... Jontxo, zer da, Xabier? Zer da? Limoia! Bueno, egiten du neguraldeakin, zukon bat egiteko, zuko goxo bat estarrientzako. Itxoin. Limoia, agian, konsolazio saria edo azken irtenbidea. Frogatuko dugu? Magia sinisten dugu? Bai! Aurrera! Bat! Bi eta Euskal Herriko hitz magikoak. Artxila! Mortxila! Ikusten da? Txo, Xabi, bieskokin hartu, iriki biletia mesedez. Biletia da, eta bai! Marka hor ditu! Xabiren biletia! Musika! Eskarrik asko, Xabier! Oida! Eskarrik asko! Bueno, lagunak, abor, hurrengo arte, abor! Adillo! Kaixo, Txirri! Kaixo, Itziar, zer deu? Azkenean bakarrik. Zer duzu, ba? Begira, gauza bat esan nahi nizun. Ikusten dituzu hemen atzeko mendi hauek? Bai. Ilabete barru gutxi gora bera udaberrian sartuko gara. Bai, orain elurrez beteta dago, oraindik txantxorra, ez da, bai? Bai, eta nik udaberri kutsua eman nahiko nioke, lorez jantzik, badakizu kolorez hornitxu. Ixier, etzazu hitzerdi bat gehiago esan nahi. Arrazoi guztia duzu, badakit. Ideia bikaina da. Begira, badakit zer egingo dudan. Hemen elurra dago leku honetan,
loreak jarriko ditut, lore horiak. Udaberriko loreak. Eta eskuin aldean, lore handia, koloretsuak, magnoliatan gerakoak, eta denak zuri eskeniko dizkizut gainera Ixiar. Baneken utxik etzen idala egingo, Eta gaina ziur nago gugen jeinen jartzeko modukoak egingo dituzula. Bai, baina, tira, honena lehen lanean aste izango da, ezta? Bai, hemen duzu tresneria guztia. Tira, beraz, Ixiar, barkatu, baina konzentrazioa behar dut. Bai, Ixiar. bakar ikutziko zaitut, Gero arte, bai. Gure txirri hau, pizza inda dago, Xuen. Aizue, Mirri eta Txiribiton, errespetu pixka bat artista haundiari. Ixierrek artistiko lan berezi bat eskatu egiteko. Amai? Bai, beraz, orain, inspirazio bila nabil. Txirri, eta xe lan artistiko eskatu dit ba? Arrautz egitea! Mirri eta Txibiton, zuebiok ez jakinak zarete guztiontan. Begira, hemen gure dekoradu hau itxura berritu behar dugu. Udaberri kurtsua eman nahi diogu. Nahi dugu aurrek, euskal aurrek, etxeetan naturaren lurrina nabaritzea. Hori. Konporme, Txibiton, Txirri, gu izango gaituk ire laguntzaileak. Zuek ez jakinak zarete eta gainara zarete traketxak eta zabarrak eta gatxarrak. Eta barkatu, baina arteak bestelako sentsibilitate bat behar du. Aizue, gu gara laguntzaile izateko onenak. Frogatuko izue gaina, begira. Beti martxan ateratzen garenean, baldakizue zer edaten dugun, baldakizue? Ez dakik, Txizola! Txizaola, zutan hau da. Baldakizue zer den? Freskagarri berria, txizaola. Bai. Euskal artista guztiek edaten dute, Badakizue nola ina dagoen? Nola? Bira. Txillidaren, oteizaren eta ibarrolaren txizak nahastuz. Eta esori bakarrik, txirri, esedez. Artista handi guztiek laguntzaileak esan dituzte beti. Txiribiton, bilatu, hemen enziklopedian jartzen dik, Kuko Zigandak, Miguel Indurainek, Ismael Urzaizek, denek laguntzaile esan dute. Barkatu, baina hoiek ez dira artistak, hoiek kirolariak dira. Esan diat artistak behiratzeko. Artista. Hoxe. Esate baterako bira. Goiok, laguntzaile. Goiok, Mirri. Goiak. Eta Rubenek ere bai. Rubensek. Eta Karabasok ere bai. Eta Karamokordok ere bai. Eta Karapitok ere bai. Eta Karota guztiak. Tira, ondo da Mirri eta Txiribiton bestela mareatu egingo nauzue. Izan nahi alduzue biok nire laguntzaile? Bai, esan da, esakiateroain lan handiarekin gabitzak, baina esue, Txirri laguntzeagatik, konprome. Tira ba nire laguntzaile izan nahi baduzue, lehendabizi prestakuntza fisikoak egin beharra dago. Beraz, zoazte eta arropa bereziak jantzi. Mediala, Tira. Bagatoxe, mediala. Eta zuek ere prestakuntzak egin behar ditugu zuek guztiokin. Baina, prestakuntza psikologikoak. Eta zer da prestakuntza psikologiko bat? Denok, zuek eta guk, kantu bat egitea. Badakizu ez kantu egingo dugun? Koloreen kantua, hau da, Erromako zubia. Mirri, Txiribiton!
hemen txegaude. Tira, guztia prest dagonez, prestakuntza psikologikoa. Margoen kantua, Erromako zubia. Gorri, musu gorria, odor, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala, zurituta jantzazu bere ala laranjaz, margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri horiz, margotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez, margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak, zeruko odei guztien lagunak, urdinez margotuko dut Erromako zubia. More, ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut Erromako zubia. Mirri, txiribiton, nire laguntzaileak zaretenez, zaitezte bada lanean. Tira, nire laguntzaileek lan egiten baitute. Ez dakit hauek zirriborro on bat edo labezo morro bat margotuko duten. Baina tira, gero arte. Agora hor txirri. Lasai, Restatuko dugu munduko zirriborrorik egokiena, politena, ederrena. Xarmangarriena. Txiribiton, iruditzen zaidak, oinarrizko printzipio batzuk oraindik ez dituala ondo ulertu. Hemen zein da artista eta zein laguntzailea. Zagik? Garbi dago zuek badakizue. Mirri artista handia da, ez da? Handia ez, baina artista? Artista ez? Gauzak, garbi utzi behar dira. Txibitan begira. Artista, biri artearen ederrez asetzen duk. Estetikaren eta ederrotasunaren munduan bizi duk. Alegia, artistak ez dik otartekorik jaten. Beraz, aukeratu egin behar duk. Artista izan, ala ez izan. Artista izan, ala bokadillo aian. Aukeratu, artista, bokadillo. Otartekoa, Konparme, orduan ni naiz. Artista? Eta, morroia, beraz, nagusia naizen ez, Txibiton, oraindik ez duk otartekoaren garaia. Ea,
hasi behar dugu zirriborroa prestatzen ikusiko duzu munduko zirriborrori politena. Bizkor. Txiribiton, hasiko gaituko la Euskal Aurrek gure naturaren islada ikus dezaten, bitxontxor, jarri, bitxontxor. Bi menditxontxor, hola oso zorrotzak ere, biguntxoak, gure Euskal Herria da mesala. Bat, argia jaiz. Eta bitxontxor horien aspietan, biaintzira, bilaku, urdin jak, ura baita, ura nahi, oian. Ondo. Eta natura, ez da bera bakarrik, hor ere persona dode, bi baserri jarri. Namendi, bi baserri. Zerutik ikutsita, tegiatu horriak. Eta orain, adarkera jok, ziutan, eta orain, zelai bat erdian, hortxe, zelai bat arroza gorriz beteta. Hortxe, bai, zelai borobitzu, Zan ditzuet, gauza polita margotuko dugula. Beste gauza bat, komunikazioa eta ekologia. Baserri batetik bestera, bidegorri bat jarri beharra dago. Zuriton, ondo, etxoin, orain gauza bakarra falta da, Zuriton, perspektiba ikusi behar da, perspektiba bizko batez. Joan urdira, eta nik osatuko diat, ze falta da bakarrik, goizaldeko printzak, hori pixka bat hemen, oi, ze polita, aizue, zer da hau esan dizuet, munduko gauzarik, eta ederrena, zer da hau? Zer da hori munduko gauzarik politena espada? Mirri! Zirbiton, nik izan diat, munduko zirriborori politena eta ederna, bai ala ez? Amai, Gero egin nahi, Sí. Bai, Ui, Txiribito, hemen zikin badokak, Hau zikin duen zaik. Baina, mirri da Txiribito, baina zertan ari zarete? Itxoi pixka bat, honeko hainik ere kobratu behar dik edarra. Baina, zertan ari zarete, mesedez? Munduko zirriborrorik politena prestatu diago esaldegia! Mirri eta Txiribito, eta gainera, ezer txarrekoa. Baina ez altzarete konturatzen zuek Jo, beti bezala, aipatuko. oker zaudetela, Joder, bizkarrean zabiltzatela bata besterekin, eta hemen guztiak begire itzazue, denok lasai eserita apatx, guk txorakeriak nola egiten ditugun, eta haiek barrezka. Ez altzaizue iruditzen behingoatik hobe dugula gu haien lepo barre egiten hastea?
Ez alda ideia ona. Oso ona gainera. Guk. Hau hartu eta barregin eta hiek zera izatea. Haize baina, txon, gu bakarrik ez. Ziur gustura etorriko direla gurekin batera. Zatozte meserez, Ixiar, Gorka, Iker, etorri denok. Azken barrea politena izaten baita. Dena prest, bat, bi, eta hiru! Gauza bat, iruditzen zait, atzekaldian bat ere gabe geratu direla, Atzekaldean inbiririk izan ez dezazuen, bat, bi, eta hiru! Zer uste zinuten, kante egingo genizela, Zuek adiskidea zarete. Bai noski, zuekin barre egitea besterik etzen gure intentzioa, hori gustatzen bai zaigu guri, barre egitea. Eta bide batez, gogorazi, zein den munduko politena. Balagunok, gaurkoak, eman beharrekoak eman ditu. Datorren astean ere, hemen izango gaituzue, Iruñan. Agur Iruñarrak, datorren aste arte. Agur preciosoak! Hemen utzita gura dizkideak. Hemen aurretxo eta gurasoak.